Final handiari esmenta emateko txokotoko zubitik beiti rapelatuko dute. Proba guztian zehar, puzle bat osatzeko piezak bilduko dituztean eta hemen, probaren akaberan, puzle bat osatu beharko dute hauekin. Zubitik beiti rapelatu ondoren, erreleboa kanoan joanen direnek hartuko dute. Bortzaldiz itxasoratuak ditugu amaren esnetantak. Bortzaldiz lehorreratuak belarrietan sehaskak. Kanoak errekatik atra ondotik, koordinatzeko duten abilezia erakutsi beharko dute irunak apatuta. Gaur gainean dantzan dakartzak. Kendurak batuz batuaiak enduz. Ondotik erreleboa lasterkariek hartuko dute eta merkatu zelairaino joan beharko dute. Merkatu zelaian erreleboa hartzen dutenak, tirolinan goiti abiatuko dira lehen aipatutako puzlearen azkeneko pieza hartzeko. Pieza guztiek biltze dituztelarik, taldeko kapitainari eman beharko dizkiote hauek, azken honek puzlea osatu dezan.